Yo 40 años, yo cocino todo, maní. ¿Nunca has arroz con bacala? ¿Ah? Sí. Yo tengo un recuerdo. Arroz con bacala de mi mamá, que es la receta que voy a hacer hoy. Te voy a rehogar, verduras nada. Bueno, aquí van. Venga. Qué malo eres. Qué malo. Eta lehentasun batzuk ezarri zituzten. Kontatzera beraien eskolan, bai, indutela panel bat. Nongo panela prestatu duzu ezue? Txinana. Eta txinako panela ikusi duguan, sarreran dago, ezta? Eta zer dauka txinako panelak erdian? Zer indiozue? Dragoia. Dragoi bat indiozue. Batu lan asko izan da dragoia egitea? Bai. Zelan indozue? Da margotu. Margotu duzu eta papela pegatu ikusi, ezta? Eta dragoia egiteaz gain, ze informazio gehiago ipini duzue panelian? Dirua. Zer diru dauan txinan, eta zer gehiago? Hizkuntzak. Ze hizkuntza hitz egiten dian. Horatzen zerate ze hizkuntza hitz egiten dian txinan? Ni hao. Hori zer da? Kaixo, da hori, ezta? Txinatarrez, osake ikasi dozue zerbait.
Eta gero, parela eskolan itxiaz gain, arroza prestatzen ere ibili da baten, bat, ez da, Fatu? Zure amari lagundu diozu eta zure aitari arroza prestatzen? Bai. Eta zelan euki dozuzuk? Zelan egin dozuzuk? Moztu dozu zerbait, edo ipini joan zara uraren bila, edo egin dozu zerbait? Ez. Ikusi bakarrik. Bai? Vale. Eta probatu dituzue arrozak? Bai. Nungo arroza probatu duzu? Neri amatxoren eta zakurera. Ah, zure amatxok ere bai egin du arrozak? Nungoa da zure amatxo? Marruekos. Marokokoa, bale, eta probatu duzu zure amatxokin dako arroza, baina hori etxian ere jango dozu, ezta? Bai.